Kaixo, nire izena Ainhoa da, Ugau Mirabaiesen bizi naiz, eta Bilboko Udal Musika Bandan klarinetean jotzen dut. Txikitan, klarinetea ikasten hasi nintzen, nire aita musikaria delako eta berak sortu zidan musikarekiko zaletasuna. Orain etxearatze agindua dela eta etxean ari gara lanean, eta zuekin partekartu nahiko nuke izugarri gustatzen zaidan guri diren 10 melodias baskasen 6. Amorosa. Jesus Guridi, Bilboko jarduera musikalarekin oso lotuta egon zen 40 urteetan zehar. Guridik hemen ikasi zuen Bilboko Udal Musika Bandako lehen zuzendaria izan zen Jose Sainz Basaberekin. Gerosiago Artxerrera joan zen ikastera berriro Bilbora itzultzeko. Euskal musikan oinarria duten lan asko konposatu zituen, ezagunenen artean El Caserío, Amaia Espatadantza eta 10 melodias baskas bera. Beraren musika estetika nazionalista batean kokatu ahal izango litzateke, beraren estiloan eratuta eta beraren obra osoan eutsita.